Haupa kaixo da noi, ongi etorri Jokonaren atal berrira, ze moduz, badakizu egite podcasten gaudela, Spotify ere bai, eta ikusteko aukera ere badozuela, Gazteren YouTubeko kanalean. Mila esker, hortxe egotiagatik, astero gu ikusten eta gu entzuten. Gaurkoan, igual aldaketatxo bat ikusiko zinuten, Lorenekane falta jakolako, baina, hola Salvador, kaixo? Kaixo. Ze moduz, esan jutela gurtu. Bai, Lore falta jaku, musu hondi bat, gaur ezin ez da. Zaitugu Lore. Bai, musu ondi bat zuretzako. Bueltatuko da, datorren astean bai. Eta bere orde sementxe daukegu Andrea Aranburu. Kaixo. Kaixo, Andrea. Zema duzaz? Urduri. Urduri zara. Hombre, horria, dauketzu ardura bat, ongo zara gurekin, gai potolo bat buruz hitz egiteko. Hoi da kontu, oso potolo dala. Oso, delikatua da gainera. Amatasunari buruz hitz egingo dugu, kareta jarri, eta bagatoz. Joko ona. Ainhoa Vitoria, Olat Salvador eta Lorenekane Bilela Beitia. Amatasunak emoten dau poza, baina emoten dau baitzutan, tristura bebai, eta, gai delikatua da, ezta? Sentimendu asko bizi ditugulako, ama garenean, ama ez garenean, zuek ez zarete ama, baina zuek ze sentitu zuen, amatasuna entzundakoan, ze sentimendu datorkizu zuri, Olat? Badak dualidadea, ni ama ez, baina alaba, gehienok bezala, esango nuke, naizela, eta, nik nire amarengan pentsatzean, zakit, badauzkate sentimendu asko, eta gehiena izan dago, igual entrega, edo, bai sentitzen dut, pertsona batek dena eman dula neregatik. Bai, da, maitasun purua, ez da? Bai. Dana emoten dau, eta badakitzu horre gongo dala. Hori be, ze sentimenduan, da. Esan behar dut ere, ez detela unibertsalizatu nahi idealizazioa amarena zeren. Egia da. Baude ama mota asko eta denak ez dira nahi bezain osasungarriak eta hori ere esan behar da. Eta horri buruz behitza ingo dugu, erromantizatzearena batzutan gertatzen da, askotan gertatzen da, eta hori be, aipatuko dugu. Andrea, zure kasuan? Badoz, iruditzen zait ardura hundie dela ama izatea, baina esango nuke amatasuna ezautzea ematen nahi dan termino bat dela. Zatik azken urte hauetan forma ezberdinek eta amatasuna bizitzeko modu ezberdinek ikustarazten nahi dio, orduan nik uste dut guendikan sortzen nahi dan kontzeptu bat dela. Definitzeke, ondion, ezta? Amatasuna eta musikarien arteko erlazioaz behitze ingo dugu, eta horretarako ekarri dugu, gonbidatu bat hemen eseriko dana ontsa bertan. Bera ama da, musikaria da, eta, honen arteko harremanaz behitze ingo dugu berarekin. Inez Osinaga hemen da. Inez, ez gare asko, baina txaluak jasoko dituzu. Inez, zu ama zara? Ama bebainaz. Bebai zara, hori da oso garrantzitsua, ze batzutan igual galdu egiten da, ezta? Kontzeptu hori hartzen duzu amatasunan batitulua, eta gainontzekoa lausotu egiten da. Eski jago naiz hor introa entzun dut, eta ja. Ja, gaukotzu hitz egiteko. Bai, egonar zalantzan, ekarri. Edo sakaletxeza, edo zaku bat meloiekin meloiz beteta, June Fernandezek esaten duen bezera, nire meloitxoak, edo sujetadore bat. Jarri aluz hemen tenderete bat eta batu sujetadoreak. Baitu. Ja, erabiltzen ez ditugun sujetadoreak. Nik laktantziako 5 ekarriko dizkizue. Hori, baitu, hortaz ez da asko hitz egiten, Laktantzia eta sujetadore jakino horreitaz da asko hitz egiten, bez? Baitu nire lehenko ordunaldian sartu nintzen denda batera, egumen gauza saltze dituzten denda batera, eta manzustan ansiadatake batek. Eta pentsatu nauen, momenturen batean senditzen bali madot, hau dana behar dotela ama izateko, mesedez, joidezue zaplasteko bat ozeo zer, esnatzeko hortik, ze benetan hitz egiten da, mogoion laktantziako sujetadorei buruz, laktantziari buruz, baino gehiago. Ja. Eta batzutan... Eta ez da behar sujetadoreik laktantziarako. Bai. Claro. Igual zentratzen gara gorputzan, ez? Eta ez behar... Bai, eta zertan asterako, esan duzu hemen entregarekin lotzen dela ama, ez da? Ama bere seme alabengatik dana eman dauen hori dana, ez da? Nik hemen nik esaten dutzien nire seme alabein nik ez dut eman dana zuengatik. Dana ez. Eta asmoripez, igual. Izan da bela onartze bat nire buruari ez naizela izango ama perfektua. Ez dutela ama perfektua izan nahi, baina superzaila da. Niri amatasunak
amatu nintzenean, izen zen olako, plastiko bat bezala, realidadeak eman zoztana, iaia maitasune romantikoa gezurra sala deskubritu nagoenean bezala. Zan dagoela, joder, gezurra da. Osa, dala aldi berean, sekulako hostia bat esaten duzula, joder. Hau bai. Hala, gezurra da, ez? Eta zenbat min hartu duten bidean honen, ez? Existitzen ez dan zerbaiten bila burrukan, eta aldi berean, zelako aldi bisua sentiru nauen, behin dolua eginda. Onartuta, maitasun romantiko hori deseraikik behar nauela, eta hori lana euki behar nauela, matasunakin antzerako zerbait. Baitu nire lagun batek oindala hilebete euki da umia, eta oso hilebete gogorra izan da beretzat. Bere irakaslea da, ohituta dau baita, umiekin egotera, eta moton dau, horregatik igual, jakin aldauela, zer dan edo, baina esaten dau, ikaragarri izan dela, oso gaizki sentidu dela baita, gaizki pasado belako, ez? Eta ardura hori, gogorra dela, ez datu zunean, ostras, ez nabil ondo pasatzen, eta akordatzen az nire aurreko bizitzakin. Eta galdetzen duzenean, bere lagunei, amadien lagunei, bai, hori, hola da, bai, nik be hori sentidu dut. Eta ez datu, baina nola da posible, ez duzue kontau, hau, etzala nik uste nagoena, ez? Romantizatuta dau, ez, amatasuna. Bai, guztiz gainera, eske romantizatuta miniten duzku modu batera. Romantizatuta, idealizatuta eta infantilizatuta guztiz. Eta matasuna, iruditzajat, lehengo, amatasunak, mesedez. Amatasunak. Nak pluralean. Eta amatasunak, zela da, pertsona beste amatasun daude, ez emakume beste, zegoratu ama izan alzarela, nahiz emakumez izan, wow. Eta ez maz, pertsona bakoitzak amatasun bat baino gehiago bizialituela modu desberdinean, nik nire amatasunak bizi ditut oso desberdin, ambivalentzia askokin, gainera ambivalentzia uste dala bai. Eta nindator niretik hitz egiten, zede Montreaz nator hemen. Horregatik gombidatu zaitugu baita, zurea kontatzeko. Baina, zien ordezkaria badak. Baina niri buruz hitz egitea da, zuri buruz hitz egiteko nire modua, ez da? Hau da, Alain Agirrena bezala. Eta alegia personala politikoa dela. Alegia niri gertatu zaidana, ez zaidala gertatu niri bakarrik nina izelako. Baizik eta badagoelako amatasunaren instituzio bat estutzen gaituela, sistemak berak estutzen gaituela amatasuna gorpuzten dugun eta gorpuzten ez dugun emakumei. Iruditzajat badagoela bizitzan momentu bat amatasunak estutzen eta zeharkatzen gaituela ama izan, ala ez, erabaki bat izan, ala bestea hartu. Sistemak badauka guretzat patu bat, ez? Horrelako, baina gainera txiki-txikitatik eta hori dena. Eta hortaz aparte, iruditzajat bai beste meloi bat olatzke zabaldu dago hasieran, eta iruditzajat oso gai importantea dela, ez danak ez gara ama, baina danak gara laba. Dano daukagu gure amarekiko harremane romantizatu, idealizatu bat, hainbeste min eta hainbeste terapia ordu eraman izan dozkuna, eta desaraiki beharko genukela, ez da? Igual hasi beharko gineake sororidadea gure, sororidadearekin gure amari bebai begiratzen, eta onartzen, pues, ez daukagula ama perfektu bat, ez daukagula agian desionaiko genuken ama hori, berak ez daukan bezala desio nahiko luken alaba hori. Baina, eskia... Aldi berean bakoitzak indula aldun oberen. Hori momentu hortan, claro. Onartu behar degula eta horrekin... Eta gure amek ez pentsatzea, ez sentitzea presin hori, ostras, ez dute egin beharreko guzti hori, eta zei, eta matxakatu, hori nik bai sentitze dut, igual nire amangan, ez, amak badauke presin hori dana emon bidauela, eta batzutan ez da heltzen, eta ez da ezer gertatzen. Baina hori da gizarteak erakutsi dozkuna, eta esan dozun hori, ez? Ez que epaia izugarria da, emakume bezala, epaitua sentitzen garen bezala, gero ama trajeak estutzen dago asko, eta eragiten dago epaiak, eta... Konparaketak ematen diez. Denak. Ez que nik hori nabaritxu dut. Bata bestea baino hobea, baino mesedez, norbeak itxendo aldona, kasu guztitan. Eta nik nabaritxu, eta ez, hau itxendolako, igual da zure ama baino hobea.
Bai, baina hori da, nik uste daula lotuta perfekzioaren bila etengabeko perfekzio ezin inoiz ez garela nahikoa, ez da? Baina inoiz ez gara nahikoa. Ni inoiz ez naiz nahikoa beltzaran, inoiz ez naiz nahikoa salzuri, inoiz ez naiz nahikoa emakume, inoiz ez naiz nahikoa argal, ez nahikoa polit, ez nahikoa gazte. Baina era berean gaude performatzen hori bilatzen duen gorputza eta egoteko modu bat, ez? Pues ama, berdin da, titia ematen dotzazu lako, inoiz ez diozu ematen nahikoa, inoiz ez diozu ematen nahi beste luze, ematen diozu, usten duzunean titia emateari, erabaki baldin badozu ama handiko euskaitzea eitea, azkarragi utzi dozulako, edo 6 urteko ume bat titia ematen diozunean, desde luego 6 urteko ume bat titia ematen diozulako. Baina ez dezu esentitzen, baina zein zea zu, beste pertsona bat buruz hitz egiteko, eta gaina epaitzeko ondo aidan edo ez dan, ama izateagatik ematen dizu lizentzia hori egiteko, oza ez dut ondo ulertzen nondik datorren hori. Bai, eta ama ez garenok beitu nik inot ariketa bat nire kuadriakin, galdeketa moduko bat egin dut, pixkat honi buruz hitz egin behar ginunez, eurek batzuk amadie, beste batzuk ez, orduan jakin nahi nauen euren iritzia, baina galdeketa iguala danentzat ikusteko ia badauzkegun, ez, antzekotasunik eta badauzkegun sentimendu igualak. Eta bai, danek sentitzen da bie beldurra, bakoitzak bere beldurra dauzke, zuk esaten zinuna, ez, konparaketaren hori, ama dienak parkera jun eta euren artean hitz egitea eta Claro, parkea da beste mundu bat, eta mundu horretan perfektu nahi zen biozu, eta zezaia dan hori. Baina ama estienek badaukie beldur hori, ama izen biot, bai, ez, noiz, eta dauketzu beti presio hori, ez? Eta batek esaten zauen, eta ama estan, lagun batek kontatzen zauen, norbaitek esan omen zotzan, azuk zure eguna, zure bizitza, ekintzez betetzen duzu, ama ez izatearen hori, bete behar hori ez dauketzulako, ez? Claro, bikotea badauko ja, ez da? Hori da. Ez dela esango zetzien bikotea ez daukelako betetzen dauelako. Hori da, eta amak dienek esaten daue, zenbat aldiz, ama izen biozu, disfrutatu oin, ze gero amazaren nien jastozu disfrutatuko orduan. Ze ohitura daukegun baita beti hitz egiteko eta iritzia emateko, ez da? Zuei gertatu gatzue, zuri gainera ze diskurso da hori, ez? Disfrutatu orain, ze ama izatea bukatuko zaizu, horregatik, ez? Lotuta entrega horrekin, inkondizionalidade horrekin, sakrifizioa, zakize, eta zuk kontatuko diguzu hobeto, baina nik uste dut dara bizitza eraldaketa bat ezin dela ulertu, ezin degula ulertu guk geuk sakrifizio bat bezala bakarrik, ez? Ez dakit kontatuko diguzu. Eta obiatu barik, eta astu barik, bizigaren sistema, sistema patriarkal burgues, kapasitista, patata honetan, rasista, ama izatea, ez ama izatea gaiti, baizik eta zaintza erdigunean jartzea eta zaintza benetan gu baino zaurgarriagoa den pertsona txiki baten zaintza eukitzea, guztiz infrabaloratuta dagoela, oso gogorra dala, eta da, estutzen dagoena zer da, amatraje edo estutzen gaitu sistemak, amatraje jazten dugunean. Ez, zalantza barik behar da, iruitza jat, zaintzak behar duela kompromiso bat eta ardura bat, eta hori dana, ez? Hori entregarekin eta zela da, eta bidean, zelan esaten da, ukatu, barkatu, mikrogaresti eman diet, hau entzun da fuerte. Zelan esaten da, ukatu ez, izten duzunean zerbait, zaten duzunean, bale, uko egin edo? Bai, hori, zure bizitzari uko egin behar dozula edo danadalakoa, edo zein aukerak, edo hartzen duzun edo zein aukerak, ez, musikari gazte enpresari bat izateak ez dutzu uko egin behar, edo ez dutzu eragiten uko egin behar izatea, beste gauza batzuei. Noski, erabaki bakoitzak daka bere renuntzia edo... Renuntzia, hori da, eskerrik asko latz, hori da. Ez dakit euskera zola esango da, baina... Renuntzia. Ulertzen da talde. Renuntzia. Zuek adibidez, musikariak zari, zure kasuan amatu zinenian, esan zinun, musika alde batera utziko dut, momentuz... Edo musikak utzi ninduen alde batera, ni, ez dakit. Bai. Ez dakit nik utzen duen musikalde batera edo musikak utzi ninduen ni. Bai egia dana da, momentu hortan, nik ez nuela erabaki ahal izan ez naukalako beste aukerarik.
Alegia, ze punturaino erabakia askea da, ez dauzkagunean beste aukerarik nahi dut esan, kompatibilizatzeko guk egitean nahi dugun hori, gu orain garen ontatik, ez da? Ze, klaro, nire beharrak, prioridadeak eta desirak eta disponibilidadeak eta gorputzak eta gauza asko aldatu ziren, eta jarraitzen zuen munduak egoten nik utzi nuen leku hortan. Orduan, ez dakit, oraindik ez dakit erantzuna, ez behintzat hemen publikoki aitortzeko bezala, ber nik utzi nuen momentu hortan musika, edo musikak utzi ninduen, ni? Bueno, baina hartu dozu berriz be. Ez dut inoiz utzi. Vale. Nik ez diot musikari izateari utzi inoiz. Utzi diot plazan egoteari, egondalako nire bizitza momentu bat, etzelako kompatiblea plaza eta zaintza, plaza ez delako denontzat bizigarria, ez da jasangarria. Eszena ez da... Bueno, ez da feminista, ez da kompatiblea zaintzarekin, ez pertsona txiki baten zaintzarekin, ez da ere, ez dela. Yeah. Baina nire kasuan, zaplastegorik handiena izan konturatzea plaza, etzela kompatiblea nire buruaren zaintzarekin. Alegia, nire buruarena, nik aukeratu nuen bizitzeko inguruan euskan pertsonena, danadalakoarena, eta hori izan zen dolurik handiena. Eta, bueno, pues, topatu nituen musikari izateko beste modua. Ze, ama izateko modu asko dauden bezala, musikari izateko modu asko daude. Ba, nik plaza handiak eta zela da, argi ikusgarriak utzi nituenetik, ba, beste plaza batzuk bilatu ditut, beste ordu batzuekin, beste publiko batzuekin, egin ditu saioak aurrentzat, familientzat, eta ez bakarrik, ze badirudi baita ere, ez da, ama izaten garenean, amentzat eta familientzat hitz egin behar dugula, bakarrik autoridadea daukagun bezala horri buruz, badakigu baina beste zeri buruz ez, emakume musikariak feminismoari buruz hitz egiteko autoridadea daukagunean bezala, ez da, ba ez, joder, bai, feminismoari buruz bai, baina musikari buruz hitz egiteko dut, eta galdu naiz pixkat, bueno, eta beste gauza batzuk, formakuntzak, ez dakit, doku baterako soinu banda batekin, edo dena delako gauzak, bai direla musikari izateko moduak, eta sortzaile izateko moduak, eta kompatibilak direnak, zaintzarekin. Eta, bueno, pues gero, bueltatu nahi zenean pixka bat, nire bildurrik handien amatu nintzenean zan, eta ez badaukat gogoa berriz musika egiteko. Hori izan zan, bildurrik handien, eske jartzejat, Juliak puntan zan, eta ez balin bazait berriz, pizten bulkada hori, ez? Osa, nire bildurra ezan, eta ez balin badauka hori berriz larrutan iteko, izen alzala, Ze hori da beste tabu bat. Bai. Haurdunaldia eta erotismoa, sexualidadea, amatasuna da zerbait, guztiz, nik sentitu do nire gorputza amatasunak zeharkatu nagoenean, inoiz baino, ez dakit nire erotikaren jabe bezala nire gorputzaren sexualidadearen, bai, jabe eta gorputzan ahaldunduta, gorputzari begiratu beste modu batera, eta iruditzen zait horri buruz ere ez dela hitz egiten. Osea, Katixak amek ez duten novelan jartzen zuen emakume erditu berri bat pospartoan, eta edo haurdun zegoen emakume bat amantearekin. Eta goratzen daiz lagun batek esaten zuela, eske, derin zidan buruak estanda, porque eske ez nauen imaginatu emakume haurdun bat amante batekin. Klar, eske ez toz imaginatu emakume haurdun bat desira sexualarekin. Hori da. Incluso, ondoan daukan gizon, nahi eta horrekiko, ez den beste desira batekin, ez? Ordan, claro, osea, zabaldu dezagun ja gure imaginarioa. Ni lehenengo haurdunaldian oso lagunon batek oparitu ziran maternidade subversibas liburua, eta zinin izan duen irakurri. Egon ziren kapitulo batzuk, nahiko moderna eta subversiba usten nintzela, tururu, inoiz ez gara nahiko moderna eta subversiba, bizitzak beti daukaz aplasteko bat, inoiz ez gara nahiko arrebisatuak, beti dago espilu bat zure zain, eta goratzen az, orduen irakurri nuen lehenbizikoz violentzia obstetrikoa terminoa, eta esaten nuen, violentzia obstetrikoa? Ze violentzia obstetrikoa? Ez da, kontatzen zituzten violentzia obstetrikoa berein azalean jasan izan dituzten emakumen testigantzak, eta batez ere horren violentzia obstetrikoa azaleratzeko aktivismoaren inguruan zegoen kapitulo bat, eta gero zegoen beste kapitulo bat amatasun maternidade queerri buruz. Eta nire momentu hortan nizidan buruak estanda. Nola esan duzu, liburaren izena? Maternidade subversibas. Maria Llopisena da, bai, da, aspalikoa da, Ni Maria Llopis ezagutzen duen Alicia Murilloren bitartez, eta horrela, eta momentu hortan izan za, claro, maternidade queerrak, nik hor imaginatu nuen, eta ja, baina orduan, ez nago prest.
nire imaginarioa momentu hortan Ondionez. etzan horraino iristen. Horraitik iruditzen jat, behar ditugula erreferenteak, denak, askotarikoak, anitzak. Gaur goizan heldu naizenean hona, hitz egiten duen hemen lankide batzuekin, eta esaten nien, pixka nekatuta nagoa amatasunari buruz hitz egiten, azken aldian, dauka sensazioa, lehen emakume musikari feminista, ez da, joaten dintzela hitz egitera, deitzen dindutela, nire ahotsa entzuteko emakume musikari buruz hitz egiten genuenean, ez? Eta pasioz eta gustora egin izan dut hori, baina momentu batean sentitu nuen, eta noiz deituko nauzuen musikari buruz hitz egiteko. Hasien generiko. Bai. Eta ez emakume musikari buruz, ez? Edo behintzat, goazen hitz egiten ja matxismoari buruz estenan, ez? Eta ez, joder, ez? Meloia zabalu behar dugu, guazen zabaltzen meloia. Horri buruz hitz egin izan dugu guk bai, baina egia da, ez da, autokritika hori edo egin behar dela edabideetan, nola, enkasillatzen gaituzten, ez? Barkatu, baina bestale batetik, bai sentitzen dutela zela baiteko ardura. Nigatik eta nire kide guztiengatik, zuengatik, eta nire alabengatik, eta ama izate erabakitzen ez duten guztioiengatik, eta ez dakit ama izan nahi duten edo erditu nahi duten gizon hoiengatik, edo ez dakit, hitz egiten dugunean bezala menstruazioari buruz, dirudi gaur egun menstruazioa bihurtu dela horrela zerbait, oso... Ez duzu sentitzen batzutan oso... Egun gehian hilerokari buruz. Bai, ez egin. Ez esan, zurina hidalgo. Ez? Izan altzan, ez da, txantxa izan da. Baina izan altzan, egisa da. Izan altzan, ez da? Oie gauzak, ez? Osea, azkenean bukatzen dugu performatzen beste estereotipo bat, ez? Eta, baina bestalde batetik, eske behar ditugu bestelako diskursoak. Behar dugu Uxu Alberdik bertxotan kontatzea bere erditzea. Irakurri duzue? Ez. Bueno, googleatu, erditze baten kronika dauka izena. Argian argitaratu zituen. Nire lehenko aldiz irakurri dituenean bertso horiek, nire burutik etzan pasa ere egiten ama izatea. Ni nintzen teknofolkaren izar bat, supermoderna, eta esaten duen, nik ama nahi dut izan, gaitxointzen, beti dauzkat plan interesgarriagoak egiteko. Ez gero ez dago inoiz momentu bat ona ama izateko. Hori ere bai. Inoiz ez dago momentu bat ona, porque... Nik irudikatzen dut, igual, ama izatean nire bizin, eta bakit, izango zala, nire momentu bateko, nire biziko 2 urte ezakizen bat, hipotekatzea, rollo, ezin detela jarraitu nire azkunde profesionalakin, pertsonalakin, irutzen zaidala, pixkat estanbaien jartzea, zuk itxen zenun hori, eta ez gustatzen. Eta super zilegia, ez dut zalantzan jarri nahi zuk esan duzu naue, baina eta galdera aldatzen balin baduzu. Eta zure buruari galdetu beharrean, ama izan nahi dut, ala ez galdetzen balin badiozu, nolako ama izan nahiko nuke? Ja, baina posible da. Hor gertatzen da, niri begertatu izan jat? Noski dela posible, noski dela zaila. Baina noski dela posible. Nik uste dut feminismoak ematen dizkigula herramienta kuestionatzeko amatasuna. Eta zeharkatu behar direla bi gauzak. Inoiz ez gara nahikoa ama espazio feminista. Osea, beti, nahi dut esan. Ama feministak gara ama egiak feminista izateko eta feminista egiak ama izateko. Baina hori ere beste estereotipo bada, ez da? Hori estereotipo guztiak daude apurtzeko, eta estereotipoen kontrako antidotorik efikazena dira erreferentziak. Bai. Erreferenteak eta erreferenteak eta sistemak ere laguntzea, ez? Sistema aldatzen ez dugu bitartean, erreferenteak behar ditugu, ez da? Elkarri, ez? Eta sistema aldatzea. Guztiz, Bai, bestela ez da aukerari guretzako. Eta, Inez, ze ondot, ze gustora? Inez lehendakari. Bai, geratu gara pixkat iruroko lan mutu, ez zuen zuten. Eta, eskerrik asko. Egongo gineke, ez dakit, 2 orduz. Nire galitu zeizkit gauza pila bat esateko, ez? Beti berdin gabiltza. Gauza asko. Bueno, nik espero dut, 3. denboraldi bat egitea. Oso, nanietorreko naiz musikari buruz hitz egitera. Hori esan benozun. Ez egingo dugu beste kontu batzuetaz, baina oso garrantzitsua da, nik esan dako, ariketa hori kuadriakoekin egin jako ariketa hori izendalako brutala guretzako, nik gehiago ezagutu ditut nire lagunak. Oinarte ez duzu hitzekin horri buruz? Bai, baina askotan gertatzen da, ama dienekin hitz egiten da bila, eta alderantziz, orduan hor, arrakala txiki bat gertatzen da, eta nik uste dut beharrezkoa dela hitz egitea, eta horregatik, eskerrik asko, hori gertatzen da, eta minutu hau lapurtuko dut, hori gertatzen da,
emakume musikariok kartelean inoiz kontziditzen ez dugunean bezala. Eta orduan, inoiz ez dugu bilatzen, inoiz ez daukagu espilu bat ondoan, elkarrekin konpartitzeko, osea, beti gaude como, gaude etengabe, sistema arrakalatzen, eta etengabe gaude gauza berak egiten leku desberdinetatik. Orduan, konpartitzak hori dauka gure, hortan irabazten dugu, bueno, ez notzun hori izan daia, baina bai, amok hitz egin behar dugu, amak ez garenokin, eta amak ez aretenok hitz egin behar duzu, amak garenokin, eta bata besteari egin behar diogu, entzun, eta isildu. Hoxe. Eta ez eman gomendiorik, mesedez. Mila eskerrinez. Andrea, zuk baduketzu gaur zer kontau, Bai, bueno, nahi dizu eta saldu zertan datzan Larrubixik proiektuk. Zuen kamisetak bertako die, bidea kuadernotxo hartu nahi almazu, behiz eman diot mikro garestik. Ai, hau niretzat. Eskatortegea eta. Zube baioko zu kuadernitis? Bai, nahi asko gustatzen Nipe ezkite plan. Bai, hor, bada, terapian... Bai, paper biltzako gauza eta boligrafo garestik ta hola. Gero zertako ez. Ikabitxura puntu batzuk tokurratu, baino gero nitxuren poiatzen orduan alperrik. Arrazoi, niri iguala pasatagat. Proiektoren atzen, Larrubixik dao Miriam García, bera da oriotarra eta ditu bi proiektu. Bat da, bueno, izena do, Mir diseinu grafikoa eta Larrubixik da pertsonalagoa edo. Sortu zonoi, pixkat bidea amateko bere sormen grina horri. Bestea gehien azien eskaerak. Orduan, hau da, berak inai dona, eta, bueno, bi proiektu dio oso feminista, ezatekan beretik sortzen ditu nenien, bea feminista danez, berak itxen don guztie, horti doa. Eta hiru oinarri nagusi dauzke, jasangarritasuna, feminismoa, eta kritikoa izatea. Kamisetak die eskuz serigrafiatutakok, dauketa hier txiki bat etxen, eta oso politxe die ez da, zoragarri dio hortxe kulero txok ere ikusten ditxeu, kulero batzuk zutan. Podcasta entzuten ari bazarete, sartu Gaztaren YouTubeko kanalean eta ikusi, benetan interesgarri delako. Hemen titi batzuk bilin bolo, oso politxek. Hoiek ere laurden gutxi eta laurden, Oso ondo. Aurreko saio baten. Ni begain naiz laurden gutxi eta laurden. Gero, esan zigun, Aitziber Garmendiak edadekin terditan jartzen diela. Oso nahi zantzan. Oso graziosa izan zen. Eta gero, beda dauke, proiektu bat, zintzilik, deitzen dana, eta aldarriz betetako kamisetak itxeitu diseinu honekin. Eta, beda, azaltzea nuken, baina nahiago irakurtzea almeizuet, bere Instagrameko post baten jarritako aldarrikapen barra, azalpena. Dio, urbanismo arauek arropa zintzilikatzeko espazioak eskutatzen dituzte, estetika kontuengatik, hori egie da. Garbiketa espazioak espazio publikotik urruntzen dira eta horrela gai hauetaz arduratzen direnak gehienetan emakumeak eskutuan geratzen dira. Bizitzak erdigunean jartzeko lehendabizi agerian jarri behar dira. Horregatik, arropak kanpora ateratzeko aldarri egiten dugu, hemen zintzilik nikian. Atera trapuak kalera. Hori nik uste pixkat amatesunakarekin lotza da, hola, ez da? Bai, zela esan duztu esaldia, bizitzak erdigunean jartzeko lehen bizi agerian jarri behar dira, ez da? Eta amatasunaren zaintza lan noiek, ez dakit nahikoa errekonozimendu, ez dakit zuen iritze zein da, baino... Nere ustez ez da baloratzen bat ere, ze importantea da mundura bizitza ekartzea guztiontzat, eta ze gutxi dagon ikustarazita edo horrek dakarren guztia. Eta ikustaraztekotan ikusita dago etorkizunaren ganako inbertsio bat balitz bezala, ezta? Bizitza, tamainu txikiko bizitzak inportako ez balute bezala, ezta? Gerora gizon zuri produktiboak sortuko dituzten makinak baldin baginak bezala, ez? Eta ez askotan umeak sujeto aktibo bezala, eta ez diegu jartzen mikrofonorik beraiei, ez? Claro, oraina direlako. Hainbeste erakusten diguten izaki txiki hoiei, ez daudelako oraindik hain kontaminatuta. Bueno, eta violentatuta alde guztietatik. Nik amatu nintzenean, hori izan zen bebe beste zerbait, inzidana estan da arpegian eta izan zen, zelako helduzentrista da gure gizartea, eta zelako violentzia dagoen aurrenganakoa beraien referente diren helduen gandik hasita. Osea, zelako impunitate osoz
egiten diegun aurrei oiu, jo, gutxietxi, osea, benetan tamalkoa ateratzen jate, eta ze gutxi gauden entrenatuta, horrelako violentziak ikusten ditugunean, seinalatzera eta defendatzera. Osea, zenbat aliz ikusi dozue, ez bakarri parkean, ze parkea zoologikoa da azkenean, eta esituta dagoen espazio, más o menos, aurrak zentruan dauden, eta ondoan taberna bat dagoen espazio. Ez que bezala parkeak ez dauka... Bere xarma hori galdu bueno, ez dauka inbeste exitoa daukaten parkek ondoan zerbeza dun taberna daukate. Bai. Eta, ez, eta aurrei zenbatariz ikusi duzue kalean, eta heldu bat, aur bati, txartoitz egiten, heltzen dena delakoa, ez? Jarrera batean, ikusten bali mazen duten heldu hori, bere bikoteari edo bere ondoan dagoen beste pertsona heldu bati esaten, ja, gure begirada pixkaten derrenatu dugula, eta autodefentsa hori pixka landu dugula, ze zaila egiten zaigun aurrekin, ez da? Ze, klaro, heldu bada. Eta badago diskurso bat hor, ez da? Eta, bueno, eske bere ama naiz edo bere aita naiz, ez? Orduan, nik da autoridade hori. Eta guztiz impunidadearekin, eta bueno, eta zaintzak ez dizuen ematen boterea, ematen dizuna erantzunkizuna. Eta da, kriston temoia, benetan. Eta iruitza zait, osea, ez dakit adibidez, violentzia obstetrikoaren inguruan aktivismo egiten dugunean, eta ez, emakume denok daukagu eskubidea, edo paritorioa sartzen den pertsona orok dauko eskubidea erditzeko, modu errespetatuan, eta violentziarik gabe, denok daukagu hortarako eskubidea, ezin da privilegio bat izan, ezin da sorte bat izan, zer sorte eukinuen, emagin jatorra tokatu zitzaidela turno hortan. Ba ez. Ezin dugu utzi hori sortearen eta hausaren funtzioan sistemak bermatu behar da hortarako eskubidea. Eta ez dezaguna ahaztu erditzen den emakume bakoitzetik aur bat jaiotzen dela. Osea, denok egon gara inoiz erditze batean. Denok jaio gara. Osea, gure amak erditu zirenean, violentzia zinguratuta, gu gara belaunaldi bat, gure amak erditu direla guztiz violentzia zinguratuta. Osea, protokolo batzuekin, beldurgarriak, asko sedatuta baimeni gabe, portzentai altu bat aluan moztuta, inongo baimeni gabe, bueno, osea, rasuratuta, vamos, astokeria pila bat oraindik ematen direnak, baina, eta ez dezaguna ahaztu, gu jaio garela kontestu hortan, gu jaio gara belaunaldi bat jaio garela violentzia zinguratuta, eta protokoloz banatu gaituztela lehenengo momentuan gure amagandik, eta, bueno, gauza pila bat, ez? Eta, iruditzen zait, erditze respetatuan inguruko burrukak, badauzkala hor bi sujetu aktibo momentu hortan, eta dela erditzen den gorputza, erditzen den pertsona, erditzen den emakumea, eta erditzen den pertsona, barkatu, eta jaiotzen den pertsona. Jaio bizirik edo jaio hilik, Hori ere bai, horri buruztu hitz egin. Eski alutik ez da beti bizitza sortzen. Hori da, eta bageneukan gogoa hitz egiteko, hori da, meloi asko, eskerrik asko. Hortako nena Alain Agirren liburu. Alain Agirre, bai, aipatu beharrekoa, Karena liburua. Min ematen dit irakurtzeak. Ulertzen dut, bai. Baina, bueno, injarrakin zauzenean, irakurri benetan oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua, osea, relato hori, eske behar ditugu relato guztiak. Esan duzua erreferenteak eta ereduak. Erditze, etxeko erditze, vaginal, inungo pelikuletan ikusikoz dugun erditze hori, odolez betetako eta plazerez betetako eta aldundutako erditze hori, eta Alaineren relatoan dagoen abortu hori. Osea, eske behar ditugu relato guztiak. Eta zure relatoa bebai behar dugu, eta eskerrik asko, Inez. Tori nirea, bai, tori nire relatoa zuentzat ere. Jo, ja denporaz pasatagaz, aspaldi, mila esker, Andrea eskerrik asko, Larrubisik proiektu orkesteagatik. Olatz, zuri bebai, mila esker. Gaur entzutea tokatzen zen. Bai, gaur danoi entzutea tokatu jako. Bai, Olatz. Bai. Hama izan ala ez. Inez, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko danoi, eta datorren astean geixau. Lorekin, etorreko da Lore, Bai. Edo ez. Espero dugu. Bueno, espero. Gaztea.